Niri... Handia dauke goitikan bi paleta botatzeko Estebanek. Tomas, lehen Lakaiek hor erdian jarri duen pilota, gurutzatuta, 7. kuadrora. Bai, bukatu du Gaubekak eta oso ondo gainera. Baina hemen ere tantoa prestatu egin behar da. Hori kanpora. Eta beraz, 16 eta 13. Aurretik jartzea lortu dute Medinak eta Tabares. 14 eta 13 aurretik izan dira. Azkeneko tanto hobetan badirudi, pelotak aldatzen ari direla eta orduan naiz eta paletakoa izan, pelota gotza daudenean aldatu egiten da jokoa bai. Hori da. Arraro batzuk egiten dizkizu posturengatik eta 13 eta 12 egon dira, izan dira aurretik Uruguaikoak. Oraintxe lortu bai dute beraien 14 garren tantoa. 14 eta 16 markagailuan. Eta hemen hankak ez baldin badaude lurraren gainean behar den bezala, pilota edozein lekutara joaten da. Eta gehienetan gora. Bai. Ideia, Mikel ez zeuken ideia txarra esan, ez? Hemen frontoi honetan lehen esan duten bezala, pixka luzesiago jolastu behar da, ez? Askotan ohitua zaude frontoi motzeagotan jolastea eta dena azpitikan, ez? Baina hemen duen luzeragatik azpitikan jolastera askotan ez duzu behar den mina egiten, ez? Orduan jolastu behar da frontisa pixka gehiago hartzen eta luzeago, ez? Eta berriro ere pasa bikoitza. Berriro ere pasa bikoitza, eta beraz, bigarrengo aldiz jarraian, Tabaresek 4 pasa egin ditu. Segidan, markagailuan, 17 eta 14. Tabares. Indartxu orain, errebotea baztertutako eraman Oterok. Pilota barruan da, baina niretzat atzelariarena zen. Bai, garbi. Ez. Nahi zuen Ormabikoari. Ormabiko zerantzu nahi zion, baina ez du bere helburua lortu. Hor ikusi dugu batzuk esan dezuna, ez? Pelota hori atzelariarena za, baina alare ikusi nola bi eskuz, lehen esan dudan arazoaren gatik, sartu beharra izan duen, eta alare ze pelota eraman duen, ez? Hor baita ere Estebanen klasea ikusten da, ez? Bai, klasea. Naiz eta beraren pelota ez izan, ez? Gero Ormabiko egin izan du, baina ez du behar bezala pilota jo. Hor gainera Zabaleko pilota hoiei efektu eman behar zaie. Gero Ezker Horma ikututakoan asko zabal daitezen. Eta pilota azkarri biltzen denean. Hori ez da hain erraza. Hemen kanpotik bai, dotore ikusten da. Zer egin behar den, baina... Hori da. Hemen kantxa barruan. Bai. Dena arazo handiena, zalantzarik gabe, pilotaren abiadura da. Zan nahi dut, pilota motel batekin eta harinagoko batekin gauza politak egitea erraza da. Hemen zailtasuna... Noski baiet, ez? Erramentan arazorik handienan etzako hori da, ez? Abiadura handian ibiltzen dela eta logikoa dan bezala denbora askoz gutxiago duzu gauza pentsatzeko, ez? Orduan, intentzioak eta aritu behar dira bere ala, ez? Dezizioak eta hartzeko eta... 15 eta 17. Aza berriro ere Tabaresek, 6. segiduen egin gote du. Ez dut uste, baina asmatu ezinik da behil. Horrengoan goxo atera du. Bera ere erreta izango baizen. Baina sake pasa egin eta gero. Hor ikusten da, ez askotan sakalariak baita ere, konfiantza galtzen duten sakean, juten dira pelota bakarrikan 4 eta 7 bitartean sartzea, eta horrekin nivel handi batean ez duzu ezerrez egiten, ez? Medina, errebotea, erraza, errebote errazi baldin badago Oterorentzat. Medinak astindu eta pilota kanpora Gaubekak. Hor uskurtuta jo behar izan du eta lehen esan dizueguna hemen posturarik hoberenean jotzez bada barruan sartzeko aukerak erabat gutxitzen dira. 16 eta 18. Tabaresen sakea, pasa berriro ere. Azpitik jotzen ari dan momentu guztitzen, luze juten zaio pelota, frontisa nahiko ateatzen da, eta...
Bigarren luze bai, baina luze egiez. Otero, pilota txapapera. Eta zerre da bil, zerbait badu. Lekue galduta bezala, ez? Pelota horreta junda korrika batean eta posizio bat ere irazi gabe, orduan. Saiatu behar da beti pelotaren atzetikan ez ibiltzen, ez? Aldala, pilotan atzetik aurrera egin behar da. Hori, paletaz oso garrantzitsua da. Otero, eman dio. Oain berriz bai, ez? Lekua ondo hartu duenean, baduzu, behar den bezala pelota golpeatzea eta, nahi dezun lekura botatzea, ez? Eta hor ikusia nola atakatu duen pelota eta, min egin duen, ez? Gozatutako pilotakada izan da. Oso ondo. Baita huxu ere. Oso ondo, altxatuta. Zer rebote, hori kanpora joango da. Ez, barruan zen. Bai, barruan zen. Kustu, baina barruan izango zen bai. Segi pixka gehiago. Bi errebote gaizto eraman ditu Tabaresek, merito hundikoak. Orain berak astindu, errebotea Gaubekaren zat. Txikitzera, Medina, eutxi, Oterok. Azkenean tantoa Euskadiko selekzioaren zat. Bi bikoteek izan dituzte aukerak. Eta azkenean tantoa Euskadiko ordezkariek lortu dute. Tanto honetan ikusi da, ez? Nola dominatu duten eta beraiek dominatzea pasatu dutenen Medina naiz eta oso ondo golpeatu, Mikel oso ondo ezarrita zegoen kantxan eta bueltatza bakarrikan ez, min egin du, ez? Hogeita hamazazpi. Eutxi tantoari Gaubekak. Indartxu. Eta pilota txarra etzen, baina indarra zeraman horrek. Nezortzita hogei. Eta Otero kontrolpean partidua gustatzen zaion horietakoa da, baina haserrere ikusi dugu. Honek ere genio pizkatu zengo du itxura denez. Hortxe da Otero. Manez, bere ezker zoragarri horrekin. Ormabikoa helduko da Medina. Berak nahi zuen Ormabikoa egin. Gaizki botadako. Bai, bere burua saldu du. Bai. Zabalean zegoen. Medinak kanpotikan bota dio bi paeta eta bera bertan egonda itxaroten eta berriz ere botatu dio eskura, ez? Berak egin du akatsa, baina Estebanek horre ez zion behar bi paeta botatzea, ez? Hori zakina, Medinak barrura egin balu, dotorea izango zen, baina... Noski. 21 eta 18. Euskadiko ordezkariak ditugu aurretik. Atzera, Armintzakoak, Gaubekak. Ai. Ze gaiztoa, ezker batentzat pilotakada hori. Bai, Mikelek aurreratu barrauke pelota berotzen joaten da nenean atzelaria baita ere aurreratu barrauke bere posizioa, ez? Zergatikan, luze balin badoa, paleta larruz errebotea baduzu, ez? Eta askotan nivel batean errebotea inkluso izan daiteke atakatzeko, ez? Arma, bai. Orduan, aurreratu eta saiatu luze joazten pelota gairez eta bestela errebotara uzten, ez? Pilota hotzago dagoenean edo motelago dagoenean atzeko errebote ura zaitu beharra dago. Ara ez dadila pilota joan, baina hauek errebotea... Estebanek hor ikusi dugu, ez? Utzi dula goitikan zetorrelako, beraren txarra. Eta atzelariak aurrerak egin beharrean gelditu inda eta bote aurrean egin dio, ez? Euskadi eta Amerika dira aurrez aurre. Eta gaurkoan ordezkariak bata Bizkaitarra, beste Gipuzkoarra Euskadiko ordezkari eta Uruguaikoak, bata hiriburu berekoa eta bestea barrukaldekoa, markagailuan 19 eta 21, eta orain arte partidu bizi-bizi ikusten ari gara.
sakearekin asmatu ezinean dabil iruditan duzuen gizona. Tavares. Eta jarraitu ezala horrela, Bai. Oraingoan ondo atera du. Eutsi tantoari Oterok. Pilota barruan. Emanez Tavares. Eta pilota gehiago atera zaio Mikel Oterori berak uste zuena baino. Hor gainera pasatu behar izan du beste kaldera eta horiek denak mantxarrak dira. Erramintaz abiaduran gatik askotan gertatzen da olako gozak, ez? Garrantzitsuna da, nahitaz egitea eta... Bai. Eta kitxo. Zenbat aldiz konpondu behar izaten diren gauzak tantu baten barruan. Hori da. 19 eta 21 bat barkatu. 21 bat. Eta orain, berdinketa markagailuan 21 batna. Baina hor ikusten da, ez? Tavaresek nola, orain badirudi berriz ere konfiantza pixkat hartu dola, pelota berriagoekin, eta azpitikan jotzen, ez? Konfiantza hori galtzen dunen, saiatzen da pelota goiko postura batekin pelota moztu, eta lau eta zazpita artean sartu, baino minekin gabe, ez? Eta, orain arteko, 6. berdinketa da. 21 batnako hau. Zeran izan ditugu Bina eta Iruna, gero baita Zelina ere. Eta orain, 21 batna. Barruan, justu. Eta lekutara bota du Oterok. Ez dakit zergaitik den kexu, baina nik uste berak inongo aparteko arazorik gabe, bota duela pilota hori zeruetara. Justu izan da barruan Medinaren eta horregaitik. Pelota oso goitik zetorren eta Mikel gainaz min egitera junda, eta askotan pelota horiek jotera joaten zeanean arrisku handia dago galtzeko, ez? Hala, segerratu zaio. Eta beraz, 22 eta 21. Aspaldiko partez, aurretik Medina eta Tavares. Baina ez dute txiko. Euskadiko ordezkariek ez dute txiko. Hau ez da, agian txapelketa ofizial batean gertatzen dena. Nolabait kirol ekintzak duela indar haundiena eta bakarra. Hemen, kirol ekintzaz gain. Euskadiko ordezkariak ditugu pilotan. Eta horrek oraindik eta balio handiagoa ematen dio partiduari eta irabasteko gogoa hori beti izaten da. Hori beti. Gainera hemen gertatzen da, Tomas. Gero agian beste dozein txapelketatan berriro ere hauen aurka jokatu behar duzula. Eta azkenean ibiltzen zaretenak hor bueltan beti beraiek zarete. Hori da, ez? Ezagunak dira, baina azken finean mundialeta dojute malemazea hauen kontra gurutzatu beharko zut, eta ondo da baita ere, ezagutzean beraien jokoa nolakoa dan, eta... Pasa izan da bai, pasa. 23 eta 22. Tavares bigarrena alegina, oraingoan goxo atera du, baina horrek aukera ematen dio Arerioari, kasu honetan Gaubekari, eta Tavaresen pilotaka da, ipurt gainera joan zaio, Gaubekari ez da leku txarra. Ez dio min handirik egin, baina biak atxikusten dira garbi, ez? Bat atzelariarena, gorriarena, nola jotzen duen pelota bate dominatu gabe, eta Estebanen nola gelditzen da txokoan pelota begiratu gabe, ez? Eta horrela batek, naiz eta txokoan gelditu saiatu behar da pelota biztaz ez galtzea, ez? Bai. Beti. 23. Hor kolpe txarrak pilota horrekin, edozein lekutan izaten dira, baina ipurgain hori ez da lekurik txarrena, ez? Ederra pilotaka da Gaubekak. Eta berea tantoa 24 eta 23. Hori da, hor ikusi dugu aurreko tantoan Mikelek pelota hartu dola naiz eta tantoa ez egin, baina pelota berriarekin orain hasi dira. Eta, bueno, badute era honetan nik uste dut min gehiago egiteko posibilitatea, bez? Ikusiko dugu ze gertatzen den azken txampan gogoratu partidua 35 dela.
Eta hori sortia, hori bai. Berriz ere alde egindako pelota, ez? Alde egindako pilota izan da txapa gainera joan den hori. Eta markagailuan. Postura Hogeita txarrean hartu du, eta... Bai, eta justu izan da, eta ikustekoa izan da Gaubekaren keinua esan ez ezala tan ateratzen zaik. Eta zaten ari ginena, partidu 35 da, eta... Horriz ere. Hemen dena erabakitzeko dago. Barkamena eskatzen ari da Medina, baina nik uste bere meritoa ere badela. Meritoa, eta Estebanen akatsa nire ustez, ez? Hor bera korrikan eta postura txarrean juten da, eta kontrarioa beti hor aurreratu behar da bazpadare, eta Estebanen geldi zegoen, ez? Eta nik ez dakit Medinak zergaitik eskartzen duen Barkamena, hori egin nahi zuen. Eta hori atera zaio oso ondo. Beno, sorte agian pixkatera izango zuen, baina bere nahi hori zen. Beraz, 25 eta 24. Tavares. Mandio, Eutxi. Mikel. Bai, tantu nasia, ez? Oterok eta tanto azkenean, gorri. Bai, nasia, pelotariek bakoitza bere lekutik kanpo, eta horrela jolasten denen eroe daiteke alde batea edo bestea, ez? Berdinketa markagailuan berriro ere. 10 tanturen faltan, 26 eta 25 orain. Aurretik ditugu Euskadiko ordezkariak, eta zenbat aldiz gertatzen den azkenengo txampan erabaki beharra partiduak, eta gaurko nire hori hemen bukaeran asmatzen duenak, garaipena berarentzat. Ba, eta kontu handiz, hasieran esatetena, ez? Ikutu egin du. Bai, hasieratik lortzen ez duzunean markagailuan jutea, gero zailtasun handiagoak egoten dira, ez? Juteko, jende pelotari guztiak barruan daudelako partiduan, oso kontzentratua eta posilearekin, ez? Orduan presioa handiagotu egiten da baita ere. Ormabikoa kanpora. Ormabikoa hor bai, hor idea ona zen. Barruan izan balitz, ez zuelako inondik inora ere aukerarik izanen. Bai, tantoa izango zen. Heltzeko, baina mugimenduan eta barrutik kanpora junda eta posizioa gehiegi irabazi gabe. Orduan arrisku hori beti dago, ez? 26 eta 27. Tavaresen sakea falta. Lehen bi pasa bikoitz egin ditu, eta orain berriz. Eta beti izaten duguna, Tomas Lakalle, garai txarrean egindako akatsa da hori. Bai. Tavaresen ikusten zaio bere jokoan gatik oso irregularra dela, ez? Egin ditzazke tantua, baina baita ere galdu, ez? Eta hori nabaritu iten da, ez? Pilotaka da ondia ere jotzen badaki, baina gero tantoari eusten, hanbeste ez. Bai, kontrol gehiegi gabe, ez? Esango genuke, orduan jotzen du pelota, golpea soltatzen dio, baina, intentzio gehiagiri gabe, ez? Otero gatera duzakea, markagailuan, 29 eta 26. Medina, Tavares utzi. Tavaresek astindu, pilota arrotu, Gaubekak, Oterorentzat txarra, eta ez dakitor, Oterok ez ote duen zalantza izan. Bai, badirudi motzagoa zetorrela pelota, baino, nik usten de beti onbarra daula pelotaren gainean, eta Mikelek aldez aurretik kantxan jarrita onbarra zuken aurrerago, ez? Orduan, berandu abiratu da, eta bien artean gelditua pelota, ez? Hala, segeditu zaio, ez batarentzat ez bestearentzat, 27. tantoa, gaur, Amerika, ordezkatzen ari diren pilotarientzat, Ego Amerika esan beharko genuke, ez zertan Ameriketatik eta ez Ipar Ameriketatik, ez delako ordezkaririk partidu honetan. Uruguaiarrak ditugu, Medina eta Tavares, Euskaldunak, Esteban Gaubeka eta Mikel Otero, markagailuan 29 eta 27. Eta dena erabakitzeko. Eta kontuz. Bai. Kontuz. Lehen ere ikusi ditugu, errezkan egindako tanto piloa, eta... Aber 30 nola sartzen diran.
Ze pilota eraman duen Otero, barruan da. Pilota zaila. Txikitzera orain Medinak eta ikustearen nahiko lan bazen hor. Bai, hor ikusten da, ez? Nei Medina bere jokoa gustatzen zait, bere badu gainaz agresibitate hori eta karakter hori eitien diona, bueno, nivel handi batean aritzea, ez? Eta gainaz, bueno, esan berra dago, hauek azken finean jolazte dituztela mundial eta dauden txapelketa guztiak eta esperientzia handia hartzen ari dira, ez? Orduan, hasierako momentutan, bueno, bere nivela etzan oso handie, baino geroz eta handiagoa da, ez? Eta gerora behi da, kontuan hartzeko pelotariak, ez? Bai, nik uste Hego Amerikan bi herrialde indartsuenak agian Argentina eta Uruguay izan daitezkela. Eta Kuba. Eta Kuba. Baina hauek beti hor dabiltza, punta-puntan eta hori antzeman egiten da. Hala ere, Euskaldunak ditugu aurretik 30 eta 28, 35 da partidua. Atera du Otero, gauzakea da. Ondo, Tavares. Medina, indartsu berriro ere. Nola eraman duen pilota hori Gaubekak. Baita Oterok ere. Ezkerrez, gora. Kustu, baina gora. Horrek usu Medina pelota buskatzen, ez? Eta nola jarri duen beste biei, aurkakoei arazo handietan, ez? Bai, eta Esteban ikutu duen ala ez duen ikutu, ez zuen ikutuko, bestela Oterok ez zuen eramaterik izango. Ondo errestatutakoa, barrutikan eta azkeneko momentun ezkerroko pareta ikutuz, nola irten dan pelota kanpoaldera, ez? Eta horrek min egiten dio Tavaresi, pilotakada horrek min egiten dion bezala Oterori. Bai, hor biatu barra dago, eta luzexego balima dago beto. 31 eta 29. Azken txampan sartua gara. Era behartuan eraman behar izan du pelota hori, Esteban. Ondo jarretakoa zen. Biei hanketara. Bai, ez barruan eta ez kanpoan, ez? Orduan askotan gorputz erdira etortzen zaizkizu pelota horiek eta askotan txarrena dira, ez? Seguruenik berak gehiago jetxi nahiko zuen pilota hori. Eta gehiago gurutzatu agian. Bai. Dena den indarrik bazuen pilota horrek eta... Hobe horrela. 33 eta 29. Bueno, orain esan daiteke agian partidua eskuan dutela, ez? Dena den... Itxon barra dago. Bai, eta gainera Uruguaiarrak eta Argentinarrak eta aurka direnean, hauek ez dira kukiltzen da, azken datutan beti bere ematen dutenak dira. Gustatzen zaie presio hori. Gustatzen zaie gauza zailak egitea. Bai. Erretu hau gustatzen ezki eta... Ederrazakea Oterok. Gaubeka, Gormabikoa, kanpora. Oso goitik. Eta hor gorputza aurrera ez balin baduzu ondo botatzen, askotan pelota pasatu itxeizu eta gorputzaren atzetik jotzezu, ez? Garbi ikusten dena da, hori oso gora joan zaiola, begira nun jo duen. Gorputza bat ere aurrera bota gabe orduan. 30 eta 33. Bi tanturen faltan ditugu Euskaldunak, baina agian garesti egongo dira. Otero jetxi, ederki... Horren aprobetxatu barra dago. Heldu hortikan Medina baina eramaterik, ez? Hortikan bai, ez? Naiz eta besteak eraman, dominatzeko pelota da, ez? Barruan harrapatzen dezu kontrarioa. Aurretik ze gaizto eraman duen. Bai. Eta begira hor. Hor bai, hor ikusi dugu nola... Baina, gero zalantza izan du hor Medinak. Ez dakit ez duen pilota behar bezala ikusi edo... Claro. Askotan jasotzea jutzen zea bakarrikan pelota jartzea eta errelajazio momentu hie edo... 34 eta 30. Aukera du Oterok partidua bukatzeko. Eman dio Goitibera ederki asko. Eutsi Tavarezek. Gormabikoa ikus dezagun Medinarentzat aukerakoa da. Eutsi Gaubekak. Tavarez. Gaiztoa da. Oso gaiztoa. 31 eta 34.
Hori Estebanentzako askotan pelota zaila, ez da, ez bakarrekan ikusten dut bere barruan bildur hori badaukala ezkerra Bai. Ateratzeko, ez, eta ikusi dugu parte guztian nola ditu da bi eskuz, ez. Baduen arazoaren gatik, baina, bueno. 31 eta 34. Nik esateten moduan dominatutako pelotatan akatsoiek ez dira ikusten, ez. Orduan saiatu behar dana da dominatzen eta besteei arazotan jartzen. Arazoak besteentzat. Hori da. Hauek ari dira zerbait pentsatzen. Uruguaiarrak ari dira zerbait pentsatzen, dudarik ez izan, aterako dute pilota berria edo zerbait. Bai, eta ez dira kantxatik partiu guztien atera, eta orain 34 eta 31, bueno, atera egiten dira, lasaitu pixkat, erritmoa moztu. Bueno, badute aukera, eta joko honen barruko kontuak dira hori. Hori da, ez? Nik uste hauek gainera partidu ostean, eta asko hitz egiten dutela partiduari buruz, zer egin dugu, zer ez dugu egin, eta bar, eta agian horrelako horretan ikasten diren trampatxoak izaten dira hauek, trampatxoak jakina zentzuriko berenean, eta hauek ez duten nahi partidurik galdu. Ez, pentsatzen da baita ere, beraien artean, lau pelotaria dira, etorri direnak, Uruguaitigan, eta beraien artean baita ere, pike sano esango genuke hori, izango dutela, ez? Orduan, beraientzako baita ere interesgarria izango da bakoitzak egiten duen papera, ez? Gerora behi da. Atera du Tabaresek, askotan bezala pasa lenda bizikoan, eta orain sartu egin behar, 4 eta 7 artean. Ikus dezagun, goxo atera du, Taubekak eraman, Eutsi Medinak, ondo Mikel Otero errebote txikia eraman behar izan du. Erne gainean da, Gaubeka kanpora. Gaubeka kanpora 32 eta 34. Ez da ez emozio faltarik. Erritmo altuan jokatutako partidua izan da, tanto ederrik ere ikusi dugu, eta partiduari falta zitzaion bakarra, emozioa, eta emozioa ere hemen da, 32 eta 34, bai, aldea da, baina hau oraindik ez da bukatu. Otero, indartxu, Medinak berriro ere, bai, palau zita gure gainaz. Kanpora. Kanpora, 33 eta 34. Eta kontuz. 33 eta 34, eta gainean dira berriro ere. Bai, kontuz, gainaz beraiek esaten genuna, ez? Posiladekin ikusten direnean goraka egiten dute, baino era bat, ez? Eta presioa sartzen dizu barruan, ez? Tabaresen sakea. Erantzuna, Mikel Oterok. Medina. Otero berriro ere. Medinak ederki jotako pilota, 34. Eta bai, ez dute behar den momentuan partidua bukatu, amaitu, izan dituzte bere aukerak eta orain arazoak, ez? Orain ja sartzen zara dinamika batean, loteri badana, ez? Ondo egiten ditun, gauzak ondo egiten duen pelotaria, horrera ekartzen du, ez? Partidua. Hemen azken tantoa besterik ez zaigu falta. Ikus dezagun nola amaitzen den, hain politia gertatzen ari zaigun partidu hau. Euskaldunak batetik, Uruguaiarrak bestetik Amerikarren ordezkari, eta hause duzue azkeneko tantoa. Pasa. Amorruz jodu pilota hori. Mikel Oterok. Esteban egon barra dauka orain argi, ez? Pelota hori ia aurrean hartzen duen, bere bigarren sakean, eta ia aprobetxatzen duen errestun bat partidua amaitzeko, ez? Ikus dezagun. Bigarren sakea goxo! Falta izan da, bai, falta izan da. Eta zeinera arraro eta berezian amaitu zaigun partidua. Bildurra sartu zaio gorputzan, eta askotan esaten deguna, ez? Bildurra ez da seinale ona, ez? Bigarren sakea bada, eta nivel handi batean joan behar da lehendabiziko baten bezala, ez? Hemen ez daude erregalo horik egin beharra, eta, askotan esperientzi pikin hori baita ere, ikusten da, eta ze berezia den gure kirolau, 34 eta 31 Euskaldunak irabazten, 34 eta falta egin du Zakez.
Atzelari uruguaiarrak beraz 35 eta 34 garaipena Gaubeka eta Oterorentzat.